egin behar da? Noski goie! Zorionak eman behar ezkitzu egu denoi. Zorionak zori eta zori eta zori. Ezberdina izango da, 40 ordu ez, 40 egun. Eta nik armaioa ekarri dut. Eta nik irikingo ez. Kazuk, armairutik irten nahi? Bi pertsona, bi pentsaera, edo lau egoz, baina denok daude nola hor lotuta. Euskararen maratoiak oso ondo simbolizatzen du Euskarak eremuak eta hiztunak irabazteko lan hori nola egin behar dugun. Ez da nahikoa maitatzea, euskara erabili egin behar dugu. Badakizue, hemen gaitu nahi eta lotza espadakin, nekin nahi badue. Eta metero zer egiten du Palmondoak institutuan.
Eta orain, esnatu zaitez. Esnatu zaitez, Jose Mari. Gora. Esnatu zaitez. Oiena. Lagun zuen iparrak irretikan hasi, eta gaurko egunerako musikan zelanak errearekin. Hasi, euskal musikariekin. Ruper Ordorika. Ruper Ordorika. Erramun Marretikorena. Nun ote dago, zelarretan, Urepeleko arretzatea, Eta guztu edo, eta jatzen hasi hau eta... Egin hainbeste duda zeure euskaraz esan, edukazio gehiagizkoak euskara galdu ez dezan. Naiz asko maite naiz oso geure sentitzen dugun euskara, inork agindu da berdera sarritan gehuasten gara. Ez aztu egin hainbeste duda zeure euskaraz esan, edukazio gehiagizkoak euskara galdu ez dezan. Edukazio gehiagizkoa euskara galdu ez dezan. Proiektoren euskarazko esan modua. Urrengo urterako! Jarri zuen bukaena.
landa berri, oinarri euskara, egia duten adineik munduan hor gara. Egia esan, letrak iniz gaude oso konforme, baina moda nola zeon orduan bakantatu ingo dugu. Zuek esan duzu eskua, bihotza, burua erabili behar dut, eta beste tokietan egiten dira gauza politenak eta interesgarrienak. Hau kudea da, hau lasartu hori arrona da. Zer gertatu da gure erronkarekin? Parte hartzea ikaragarria izan dala. Iaia 2000 belarri prez aritu zarete erronkan zehar. Eta hoietatik iaia 1000 lagun izen eman dute hau bizi aritzeko. Erronkari eutzi aurretik harremanen 127 zirela euskeraz. Eta erronkari heldu ondoren, harreman guztien 172 izan dira erabat euskeraz. Nik ikasten duen garaietan, 7 zan notable. Bai ala ez. Horri, orain, enara, zu gazteagoa zarela, hori nola deitzen zaio horri? Gaur egun 7 bada oso ongi, ez ongi, oso ongi. Egia bikaineako badaola tartetxo bat, bihartik aurrera bikaineako tarte hori betetzen saiatzeko alegin jain dezakegu. Hola, Nikola bota ite. Baina 7 bat oso ongi da, ez? Orduan peio oso ongi, ondo esana dago. Oso ongi hori da nota, eta bikainerako badakagu erronka hurrengo egunetarako. Pero
Gazteian Arginatarrez Da orkia Mirotzari ribarez Itxaz gizon Rezatzua Ozetan minen betan goztua Guraso edo irakaslea edo euskal zale bazera jakin dakizu bide magorra egin tegula batera hasi etxetik gero eskola eta ondoren kalera gure zelako euskaldun oso milaka batzuk